Nagoer finpreizdoa zalan jertzen ebroto, jeta joan eta leku bat prestatzen badizuet, berriro etorriko naiz, eta nirekin eramango zaituztet, ni nagoen tokian zuek ere egon zaitezten. Eskerrik asko jauna! Aleluia! Gloria Jesusi! Aleluia! Jesusiko gloria! Prest zaude Jesus onartzeko? Zure fedea jarri alduzu berarengan? Edo geratuko zara eta gizateriaren unerik txarrena ikusiko duzu? Larrialdi handia izango da. Munduaren hasieratik orain arte izan ez den bezalakoa, ez da inoiz izango ere.